3 aste Tolosan korritu zen proba. Gipuzko egutekin jarraipena da, igandiontan alegin tokatzen zen. Eta, bueno, karrera berdina di azkenen, 2 mailatan, alebinak eta gero herrikoia eta gero infantilak. Eta, bueno, alegik urte pila bada mazki antolatzen, eta, bueno, jarraitu nahi dugu. Eta gorko lasterketa zen duzun da? Oso ondo, zerati gaina eguraldi primerakoa, zerati aste guztian eukideu ebia. Euskal Herriko itzulia tokatzen da ebia izan dugu egunero, gaur bezen kriston eguraldia atea da. Eta oso ondo, uste erorketa bat egon dela, baina bueno, ez arrez, eta oso ondo junda karrera, oso ondo junda. Ibilbide honek dauzka kilometro paseak, kilometro 100, kilometro 200 lakon bat, eta hemen ja ibilbidea pixka bat aldatu zaio. Tolosan neko igenduen dena zela izela ja, poligonon egin gendulako, eta hemen ja igotze zuen igoera txiki bat, eta, bueno, alebinak egin dituzte 5 itzuli, infantiak 10, eta 10 aldiz igoera txiki hori nabaritu zaie pixka bat, eta polita, aldatu itzen da pixka bat, beti zelaien ibili beharrez, errepetxoetik batekin polita ibilbidea. Adazkeu infantia eta mutiko batzuk goraldea oso ondo joazte, baina, bueno, karrera hauen normalen asko esprinen iriste, ja. Esprinen iritsi, ja, eta, bueno, egin dute uste, 3. da 4. Horri biltzen dira, oso ondo, gero neskatan alebinetan amaiak irabazi du, eta ondo, gustua, ondo ibiltzea. Alebin mailako lasterketan Igor Barandiaren izan zen irabazlea, Dani Fursenkoren aurretik. Eta 3. sailkatua Markel Galparsoro izan zen. Nesketan, Garaie Amaia Astarloa izan zen Oriako limusin taldeko neska, sailkapen orokorrean 4. postuan sailkatu ostean. Taldeko lehen mutila Eneko Arozena izan zen, 5. postuan sailkatuta. Infantien sailkapenari dagokionez, Joanes Teilleria hanpo taldeko txirrindularia izan zen Garaie. 2. bere taldekide den Gaizka Aranburu sailkatu zen, eta 3. postua Oriako limusin taldeko txirrindulari batek eskuratu zuen, Iker Iribarrek, bere taldekide den Aritz Aierzaren aurretik. Nesketan garaikurra Andoaingora joan zen, Laiene Pikabeak eraman zuen. 2. neska sailkatua Oriako limusin taldeko Uliana Olano izan zen.